Sindikatuak greba hauetarako aukeratu duen leloa argi erakusten du gaur egungo oraindik ere ze puntutan gauden, ez? Zaintza lanak aitortu, zaintza zaindu, da guk aukeratu duen leloa. Zaintza zaindu, urratsak eman behar ditugulako zaintza sistema publiko bat eraikitzeko, eta urrats horietan, bueno, lehenik eta behin, beharrezkoa da, zaintza lanen aitortza politiko, ekonomiko eta sozial bat egitea. Eta aitortza hori lan baldintzetara eraman behar da. Aitortza horrek isla izan behar du lan baldintzetan, kontratazioak handituz, ratioak murriztuz edo eta soldatako betuz. Beste alde batetik ere, salatzen dugu zaintza ezin dela negozio iturri izan. Zaintza ezin da merkantilizazioaren eta privatizazioaren menpe egon. Eta behar beharrezkoa dela publifikazio plan bat egitea. Eta baita ere, zerbait ikusi balin badego azken hilabete hauetan, izan da, zaintza sistema den aldaketa, eredu asistentzialaren aldaketa behar beharrezkoa dela. Eta eredu asistentzialaren aldaketa horretarako, iruditzen zego adostasun sozialak, eztabaida sozial bat egin behar dela. Eta eztabaida horretan langileak eta sindikatuak parte izan behar dugula, eztabaida horretan erabiltzaileak parte izan behar dutela eta baita senitartekoek ere. Bizi! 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 Bizi